Hau Usain Goxoa. Bermeon gaude, Arrain Azoka eta segurazki jendean dana. Guk behar deuna. Beraz, az gaitezen. Bueno, antxoa bat behar dut. Antxoa ez, pertsona. Eunon guapaz. Bueno, jendea behar dut, lehiaketan parte hartzeko, a ber. Ja, esan hautu jentiari bat. Bai, etzan animatzen? Ni ez. Ez, zu ez. Denetatik badago hemen, Arraina eta arraina ez dena ere. Eunon, Mekaben. Eunon, laukote. Haize, bost baiez lehiaketa. Eta xoxa daukat hemen banatzeko. Xoxa. Zer enbide? Galdera batzu erantzun eta gitxo. Prest zaude? Bai, bost baiez? Bita pentsatu gabe? Jo, zeinen ondo, beka. Hartu bai minuto eta dorri nekin, beka. Mikro eta hasiko gara. Bueno, nola ez izena? Lourdes. Lourdes, Julian. Zerza, hemen Bermeotarra do? Ez, Gernikara Bermeon egiten do lan. Bentxe. Bai. Oain erekine lana. Venga. Eta diru irabazteko prest, ezta? Bai. Ba, ikur dezagon. Epa, honek izan. Denbora, lehen ez, zela bana itxurako tresna erabiltzen dute ziru hauek ebaki bat egiteko. Bisturia. Bai, geratuko? Bai. Denbora, 16 segundo, besteik ez. Da. Zuzen, oso ondo! Eta, kalo bero bat! 20 euro! Vale. Jak, bara ezagun arun. Gusten duzunez, erraxa da. Bai, lehenengoa bai. Espadakizu erantzuna, bakizu muitzerek baduzula. Bai. Jende asko dago, gero eta gehiago. Eta orduan ez da inzaila. Ez da inzaila. Venga. Gaina gaurko Arrain azoka eguna, eta jende handan etorriko da, ezta? Ia, euraldiak laguntzen bada bai. Venga, denbora! Ze hormona ez du sortzen diabetiko baten gorputzak? Eta bestela galdetortik, ze hormona ez du sortzen? Zer hormona ez dago botaten diabetiko batek? Baldakizue, diabetiko batek ze behar duen? Diabetiko batek ze hormona ez dago botatzen? Zein? Bera, muitu bat esan da. dut! A ber, Insulina! insulina bai! Denbora! Jole, izango dana! 55 segundo! 55 segundo! A ber, diabetiko batek ze behar du? Insulina! Claro, hori, bai, baina. Ba, zuzena, oso ondo, bai! Txalotu, oso ondo! Hau ez da bidetzaren ona, Etxetik dena ikusten da oso erraz. Bai, damen. Zalantza jartzen zara. Etxena diko esaten, baina Lourdes hau zertan dabil. Ba, diabetiko batek ze behar du, ba, insulina, hori da, txerto, edo pilula, edo. Oin bai. Venga, denbora. Lehen mailako zein euskal taldetan jokatu zuen Roberto López Ufarte. Real Sociedad. Bai? Bai. Reala? Bai. Denbora. Minuto bat eta 5 segundu. Reala. Euskal taldetan. Bai, Edo Reala. euskal taldean. Bakarriken bat Reala jokatu zuen? euskalduna da. Bai, baina bakarrikan Realean. Oh, ez dakit. Bai, Realean bai. Bai. Urte asko gaina. Bai, kotxu. Zuzena, oso ondo! Txalo bat, oso ondo! Bertze bai euro, irudu gehi. Bega, jara izan bizkata aurrera. Bai, ona bai. Ikusten duzunez. Kusiko zu amendik aurrera. Laguntza eta hemen txadokazu behintzat. Bai. Ez da bat ere zaila. Momentuz. Bo! Ze, baina lasaiago? Bai. Normalen gertatzen da, hasiera batean, eta urduitasuna, eta... Bai, erantzun aina argi ikusten duzu dinuzu. Ezin da izan, aina. 20 euro jokoan. Bega, Lourdes, denbora. Zein herrialdetan jaio zen Jennifer López abeslaria. Behartzu muitu. Jennifer López non jaio zen? Non jaio zen Jennifer López? Jennifer López non jaio zen? Non jaio zen Jennifer López? Zer moz? Jennifer López? Bai. Tu cara me suena. Non jaio zen Jennifer López? Zera zen? Jennifer López onde nazio? Zuek bai euskaldunak ordu? Jennifer López. Gernikarra, eta zeizu hemen. Denbora pasian. Gaur katxondi eguna edo? Puerto Rico. Puerto Rico, denbora. Ui, emakumia. Bueno, guapaz. Ongi zan, ongi pasa eguna, Oso ondo. Bueno, Puerto Rico, ziur. Bai. Bai. Jennifer López, bere musika eta gustuko duzu, ala? Bai, asko. Asko? Abestu kanta bat, a ber. Venga, oso txarranaz abestu. Dantzan bai, baina abestenez. Bueno, estudioztu, Puerto Rico. Bai. Erantzun zuzena, Estatu Batuetan gaiozela Jennifer López. Venga. 1 euro, Patrikara. Internet, municipal, torrenak. No se puede, Internet ez, Ez da begiratu, Ez da begiratu. Txantza izan da, ez da begiratu. Bea, jarra dezagon. Denbora, zein hiriburutan dago Gaztelu plaza? Venga, bat eta 53, venga, muitu bestela. Gaztelu plaza, zein hiriburutan dago. Gaztelu plaza. Gaztelu plaza.
askoz ere gaztegu, Venezuela. todos los domingos. Ezagutzen duzue Gaztelu plaza 6 hiriburutan dagoan? Proita 6, oso ondo. Gaztelu plaza badakizu 6 hiriburutan dagoen? Bueno, a ver, zein hiriburutan dago Gaztelu plaza? Ezaguna, daba Gaztelu plaza, dola asko... Gaztelu asko plaza baina 6 berritua. hiriburutan dagoan badakizue? Bai. Gazteiz, izan lehi. Parkatu, Gaztelu plaza 6 hiriburutan dagoan? Zigor, nahi dute, Xabi? Parkatu, ino badaki Gaztelu plaza 6 hiriburutan dagoan? Gaztelu plaza... Ezin da. Venga, Lourdes, zer? Ez da, ez daki ino. Biztela pausa egin eta galdu Bai. 2 euro, baina denbora bentsatu Ba, listo. Bai, pausa. Denbora. 3 minutu eta 18 segundu. Zein hiriburutan dago Gaztelu plaza? Ez dakizu non daun? Iruñan! Iruñan! Ai! Mira, erraxa zela, baietz, erraxa zela. Ah, Plaza del Castillo. Vale. Iruña, San Ferminak, Gaztelu plaza. Azkena- Normalian jendia Da, Iruña da, joatean... 20 euro ez badaukatze? Zor. Ez, ez. 20 euroiek galtzen baldin baituzu. Eta horrengo Etxera. ez asmatzen, Etxera. Baina, bueno, por Venga. cierto, plaza honen izena nola da? Jaketa plaza baten gaude. Lamera. Eh? Oda, Lamera plaza. Alameda? Lamera. Lamera plaza, Bermeon. Lamera. Oso ondo. Plaza ez Lamera. Bega, denbora, nola deitzen da Bill Clintonen emaztea? Nola deitzen da? Nola ditzen da Bill Clintonen emaztea? Ndaunek, Bill Clintonen emaztea? Zeran da Bill Clintonen emaztea? Aber ez da oso zaila. Hillary. Hillary, Bai. ziur? Bai. Bega, denbora, 3 minutu eta 36 segundu. Hillary, bai. Bai, Hillary Clinton, oso ondo. Hori, bertze 2 euro. Bega, ozen. Hamez da inorre, galdetzeko. Bega, 3 minutu eta 36 segundu, beraz, oainekan badao oainekan Bai. denbora tartia. Ba, sorte hon, denbora, nola deitzen da Miren Amuriza bertsolariaren aita? Miren Amunizaren aita? Torre. Miren Amunizaren aita? Bai. Hori zan da. Miren Amunizaren aita? Lourdes, ez duk aldatu bertzu, Parkatu, Miren Amunizaren aita, Amuniza bertsolaria zen deko izena? Amuniza bertsolariak? Miren Amuriza, jode, ba, atia ere oso ezaguna. Miren Amuriza bertsolaria, atia. Miren Xavier. Amuriza, atia. Xavier. Xavier Amuriza, Bai. bai, denbora, 4 eta 21. Miren Amuriza bertsolaria. Bizkaian zenbat Amuriza daude hola bertsolariak dienak edo? Gutxi ez da? Gutxi. Eta zu diozu Xavier Amuriza. Bai. Ba bai, zuzen! Oso ondo! Listo, Xavier. listo. Bega, bertzo 2 euro. 4 eta 21. Ba, listo. 4 minutu eta Azkeneko 21. galdera. Ezkeneko, bueno, bat edo Bat bi, edo. Azkar bota ezkero erantzunagian. Bega, denbora. Zein telebista jaio aurkezten du Claudio Landak arratsaldero? Ni más ni menos. Bai? Bai. Denbora. 4 eta 9. Hain azkarrin ezkero, ingo ditugu 4, 5 edo 6 Ba, galdera. holako badera, bai. Bueno, Claudio Landa, Ni más ni menos. Bizkaitarra, Bai. iatarra usto dala, tipua. Bai. Arratsaldero hortzen daukago, informazio Total, ematen eta tipo oso jatorra. Bai, oso ondo, ni más ni menos, oso ondo. Claudio, agur bero bat, Eskerrik asko. Bueno, nekane, torrenak. Minutu erdi dekote. 4 eta 9, 30 segundo, 31 falta, torrenak nekane. Txalotu, orain bai, urbildu zait. Garri guzo. Eskapan gute. Jak eta mentzauden, azken galdera honetan edo bio, ez dakizan bat izango dien, ba, laguntzen alduzu. Bai, venga. Baina korreik egiteko, zuk. Guazen, alantza, omen ez dago inor. Nola, mira. Beti gelditzen zara, jenterik ez dago lekuen. Bueno, mira, men jendia, Bai, bai. jendia, tal. Bueno, nahi Venga, zaro? bala, bota, Ba, ez, bota, hemen da guazen, Venga. guazen. Bueno, nekane, adi, Adi, A ber, hau politia. Denbora, zer diote fobia androfoboek. Bestela muitu. Beka, Rubiaz, Beka, bota. Androfoboak. Bota, laundorain. Beka, lata horreita. Zeri deketxe fobia androfoboak. Androfoboak. 10 segundu. Que está en contra de los hombres. Andros gizona. Androfoboa a los hombres. Gizonari. Betxe, lastai. Gizonak. A ver. Gizonari. Bai, Gizonak, bai. denbora. Gizonei, Bai, androfoboek. bai. Zuek zarete androfoboak, Ez. edo gizonak gara gauza... Ez. Bitxiak. Guzteko gauza gara. Beharrezkoak. Beharrezkoak, goxotasuna Batzutan, batzutan. Bueno, asertarazi ere egiten dugu. Batzutan, bai. Bueno, ba, erantzun zuzena. Noski, gizonei,
Baina beste kontu bada denbora tartia. Ze guztira zien, Amaitxo. 5 minuto. Eta zenitu 91 segundu. Aiegia. Zenbat erabili duzun? 3 segundogatik. 3 segundogatik. 20 euro. Galdu dituzu. 5 eta 3. Bueno, ba... 20 euro Patrikara. Zenbate, bueno, 60 euro. Nugo 60. Ah, bai. 60, ez? Bai. Bat, bi, 60 euro. Mana, ez dago gaizki. Ez. Baina, 60 euro horiek, Bai. 120 eurotan bihurtzen aldia. Bai. Hau da, egiten alduzu, bikoiztu, Bai. baina dena galtzeko riskara badago. Bai. Ordon, batizu bi aukera. Bata, horrekin garau, Bai. edo bertzela proba batekin, Da zer da frogaz? eta beste 60 irabazi. Eta Zeratako probak froga? ez dira hain zailak. Bion hartin iten alduzu proba hau. Venga, vale. Bai? Bai. Ordon, 5 baietz, Bai. proba bai? Bai. Bega, 5 baietz, egin dezagun proba. Urrengo proba. Nik ja izen bat jarri dut proba honi. Eta da, Julian proba. Nik uste dut proba gainituko zutela eta horri esker bertze 60 euro irabazi. Venga, ba. Uste, Ia. baina auskalo zer gertatuko den. Ordon, adi, zer da Julian proba? Oso erraxa. Julian bat topatu bat zutela hortikan. Edo Julian, edo Julian, edo Juliana Juliana. Tabernista omen Julen? Julian, bania mendi joango naz, Nik bale? behar dudana da enan azaltzen den izena. Proba burutzeko, 5 minuto. Irubit, ja! Bai, azkar. Julian! Algun Julian? Julian, inor deitzen da Julian? Inor deitzen da Julian? Julian, inor deitzen da? Proba bat eitzen. Inor deitzen da Julian? Julian zara zu? Inor deitzen da Julian? Inor deitzen da Julian? Julian, inor deitzen da Julian? Proba bat egitenago Euskal Telebistarako Julian? Inor deitzen da Julian? Frogara, Euskal Telebistarako froga bat nago egiten. Julian, inor deitzen... Aitor, ezagutzen duzu Julian bat? Ez, inor ezagutzen duzu Julian danik, hemen. Bega, minuto terdi. Inor deitzen da Julian, badakizu inor ezagutzen duzu inor, Julian izenekoa. Froga bat egiten hau Euskal Telebistarako. Ez, hemendik inor bez. Julian, no te Jose Julian. Bai, Jose Julian. Bai, baina konprobatzeko nik karneta biarot, a ver, Prieta Zabatxo, Prieta Teletxea, Jose Julian. Julian, inor... Ba, denbora geratuko bantxo bertan, denbora geratuta, eta Santiago de Chile... zertzea, txiletarra! Hombre, txiletarra baina euskalduna. Oso ondo. Eta bueno, Julian, inor deitzen da Julian, tokaio. Euskal Telebistarako froga bat egiten hau. Euron, Ez. dekane oso ondo. Julian? Orain Lourdes bilatu behar dio behar nun dagoen. Hemen ezagutzen Azkenin duzu protagonista Julianen bera bat. da, eta zuri esker berak eramango du ala ez diruri. A ber, Julian, deitxo, Lourdes! Julian deitzen da, Guztiok, Euskal laundu Telebistarako pixka. froga bat egiten hau. A ber, Lourdes! Bai, deitxo, behar Bai, dio hemen bata. ez. Julian, Deitu pixka, ez duzu ezagutzen Julianen bat. Kuadrilla, deitxu. Oida, oso ondo, Lourdes! Badator. Topatu dau. Julian, zuek Julian deitzen zarien? Ba, esai ez etortzeko ja. Agian beste batekin dator. Pero, ametxe dator. A ver. A ver, Lourdes. Bai! Ze, uste non ja dirurekera aldeintzen nuela. Txoin. Jose Julian, txiletarra, euskalduna. Bai. Izena, zuzena. Bai. Oso ondo, baina horretarako 5 minutu. Hala, hasi gara. 5 minutu. Eta bai, hasi gara. Zeraitik? Lortu dugulako. Zuzena! Egokia! Proba gaindituta, oso ondo. Beraz, bertze 60 euro. Hogei. Txalo beroan! Zorionak! Jose Julian, mila esker benetan. Eta zaindu, bale? Venga. Bueno, irukote, atera bere mentxe argazkitsua. Hola, xen. Venga.